arte, adi. Eman betaurrekak hortik, a ber, eman. Iniri kaso, eman bazpare. Eta hain ulertuko da astazu. Hora esaten zuen? Lagixe barko du. Venga, ordon, proba. Eguzkitako betaurrekoak dituzten 12 neska emakume lortu behar dituzue. Txek, eta ben, hemen daudela. Bai, honatek harri. Eta ben, txek, arat. Eta ben hemen daudela, pintxo gure txakurra data, abestu barko dute, bai. Kieta! Eta proba eritiko, 2 minutera! Venga, amabe lagun. Txei, a ber, jarri hemen, bai. Zuek ez lagundu, beraiek, a ber, jarri idera batian, a bertxe. Bat, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 beharra. A ber, jarri hemen. Bat, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, bi gehiago, bat hemen, amaika. Bat gehiago, azkar. Bat, torri denak. A ber, betaurrekoak. Jarri. A ber, beste behin, bat, 2 eta 3. Pintxo, gure txakurrada, pintxo, eretzen adu, txuriretzada, gozeginen, begiak dumoran nahi badu. Zenbora! Quieto. Hemen koroko partaiderik, ez. Koroko partaiderik, nabaida. Naiz eta, betaurrekoak 12 eskatu ditut eta bat, 2, 3, 4, 6, ez da izan bat. 12 gehiago. Denak emakumeak bai, ez da? Bai, oso guapak, por cierto, denak. Bale, eta proba gainditzeko 2 minutuko tartea. Bai ala ez? Seguro? Eta horri esker, 160 euro? Seguro? Bai! Ondi! Beraz, Maite? Venga, a ber guztiok, 20, 40, 60, 80, 160 euro! Zorionak!